etxekoa zara, denok egiten du, denon etxea da. Irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! ¡Otra de Jiménez de Ría! ¡Estamos contentuan! ¡Zurekin ikusten hau! ¡Zero bat infernuan! ¡Ay, Matilda! Zerrut dira, nintzen bihatzera, ene bihaz barruan, argitu nuena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Bidezarra utzita berriari ekin, batzuetan beldurrez eta besteetan grin. Atzo zen atzo ta biharrean ordakin, olatuak badatoz goaz elkarrekin. Olatuak badatoz goaz elkarrekin. Eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen. Garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan esnatuko bagina bihar. Dantzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala. Eta kantu bakoitzean, utziko genuke eztarria. Azkenengoa bailitzan, edota denetan lehenengoa. Zorionekoak. Kaixo, egunon ikasle eta entzule guztioi. Hemen gaude laugarren mailako agelako neska mutilak. Gaurkoan honako hauek gara. Ibai, Maren, Ekain, Oskar, Ibrahim, Telma, Ema, Muaiet, Estitxu, Irantzu eta ni neu Eki. Ohitura jarraituz bertso batekin hasiera eman diogu. Gaur gure ikasegoera berriari emango diogu irtera, Txuribeltzean. Ongi etorri irratiko saiorik koloretsuenera. Bueno, egia esan, saiorik txuri eta beltzenera. Zuri eta beltza, zebraren kolorea. Pinguinoak bezalakoa. Pianoaren teklak bezala. Eta gu bezala desberdinak gara, baina elkar behar gara. Eta horrela hasten da gure historia. Euskal hizkuntza maitea, daukagu zauriz betea, zenbedo jorrak nahi dutelako, ama lurpean sartzea. Ama lastana, ama biguina, ama errugabekoa, zere bularrak erandakoak, kendu nahiean lepoa. Entzun utzak erdibi lezake bihotz arriskoa. Nola ez dirtet erraietatik, naiz gabezko deadarrak, nabaiturikak, ama gaixoak, begi barendik negarrak. Alaz guztiak egiten zaio, amarixek ataparra, ai euskaldunak zer nolakoa, daukagun barrengoarra. Ez nagaitezen, haupa mutilak, zabaldu da. Lagunak, gaurkoan gure aitona Mone eta guk bizi izan ditun aldaketa inguruan hitz egingo dugu. Badakizue bizitza zenbat aldatu den urte batzuetan?
Gaurko egunez, 1787an aurrei euskaraz aritzea debekatutakoa agindua ezarri zen, eskoletan eta eskoletatik kanpo. Hau kontrolatzeko eraztunaren sistema erabiltzen zuten. Euskaraz egiten zuen bakoitzari eraztuna jarri eta eskolara bueltatzerakoan zigorra jasotzen zuten. Aiton Amonen garaian eskolara joateko oinez joaten ziren. Bai, oinez, autoa ez zuten horrelako gauzarik. Lasterketa egin behar izaten zuten lagunekin, eta horrek ez zuen ordularirike, baserrikoak kilometroak eta kilometroak egiten zuten egunean. Ez zuten polideportiborik behar, ez zeuden ere. Telebista eta telefonoak. Bueno, telebista ikusteko antena luzeak zeuden. Telebistak 2 kanal bakarrekan zituzten. Eta telefonoa ez zegoen etxe guztietan, auzoan edo bailaran bakarra izaten zen. Gero, bat-batean, telefono mugikorrak agertu ziren. Baina ea zen matxiste egon diren telefonoa erabiltzai buruz. Aiton Amonei, telefono mugikorra zorrinkeria iruditzen zitzaian. Ez zuten nahi erabili. Gazteok gaur gabiltza mundu galdu honetan, gerra bat barruan degulan, zer egin jakin gabe, gurasoen mundu alrebesau, ez dugu onartzen. Diruaren morroi izaten erakutsi digute, gurasoen mundu alrebesau, ez dugu onartzen. Diruaren morroi izaten erakutsi digute. Teknologia berriak agertu ziren eta gaur egun gu telefona jolasten dugu, tableta, marrasten eta ordenagailuak eskola laguntzen digu. Aiton Amonek aldiz paperekin eta liburuetan jolasten zuten. Sei divertigarria! Haiek kartetara jolasten edo harriekin jolasak egitea gustoko zituzten. Gure jantziak eta gure Aiton Amonak. Aiton Amonek beti jazten zituzten kamiseta eta galtzerdia, baina guk xirak eta kirol zapata jazten ditugu eta horrela korrika egin dezakegu. Gure Aiton Amonek kontatzen digute aste barruko erropa bat zeukatela, eta beste bat iganderoko ez zuten hainbeste garbitzen erropa. Aste barruko den zuloz eta petatxoz josita izaten zen gaur egun hori modan dago. Bai, gure Aiton Amonak egia da lan gehiegi egin zutela, baina guk gaur egun dena errazago dugu jolasteko, ikasteko, bidaiatzeko eta abar. Aiton Amonak oso lanpetuak egon ziren, baina guk zoriontsu bizitzeko aukera gehiago ditugu. Nola aldatu den bizitza gure Aiton Amonen garaitik gaur egunera. Eta zerrama irtenak, itxusiak politak, atletak errenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Langileak alferrak, lanik ez dutenak, tuntunak mediokreak, klaseko lehenak, alde desegokiak, andretxit gorrenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. konplize ditut eta maite ditut denak. Ama onak ta txarrak, ama ez direnak, lurrera jausi arte mozkortzen honenak, ta ume merienda usaina dutenak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak.
Lotxatiak ausartak, argalak izenak, iletsuak soil-soilak, marimutirenak, katemeak gorilak, panterak zezenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Lehen munduko emeak kapitalistenak, luru saia daukaten andre indigenak, zuri gorri horiak beltzetan beltzenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak. Markesaren alabak neskan begizenak, printzesak ta sorginak, ogroak sirenak, maritxuak Bartolo itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta maite ditut denak, maritxuak Bartolo itxura dutenak, konplize ditut eta maite ditut denak, konplize ditut eta. Orain dela 10 egun emakume egun aldarrikatu genuen. Hau, egunero borrokatzen ari garen egin beharreko gaia bat da. Eskolara emakume eredugarri batzuk etorri ziren. Gure mailara Rosa Barrena etorri zen, itsasoko ontzi kapitaina. Gauza asko kontatu zizkigun, baina harrigarrienetako bat unibertsitatean emakumentzako komunik ez zegoela izan zen. 116 ikasletik 3 bakarrik ziren emakumeak, gizonezkoek far eta burla egiten zieten, hala ere indartxo aurrera egin eta kapitain ezatua lortu zuen. Orain gaurtik hasita datorren asteraino urteak zeinek beteko dituzten esango dugu. LH3Ako Alain Andres martxoaren 19an 9 urte. LH3Cko Julen Letamendia martxoaren 22an 9 urte. Eta gaur martxoak 18an LH4Ako Luken Fuentes 10 urte. LH4Bko Odei Elosu 10 urte. Eta LH4Cko Eli Fuentes 10 urte. Zorionak denoi! Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Eta iritsi da lehiaketaren unea. 3. eta 4. mailakoen galdera honako hau da. Nola izena du lantzen ari garen gaia? Berriz errepikatuko dugu. Nola izena du lantzen ari garen gaia? Eta 5. eta 6. mailakoen galdera. Nola joaten ziren gure aitona amonek eskolara? Berriz errepikatuko dugu. Nola joaten ziren gure aitona amonek eskolara? Aurreko irabazleen izenak esango ditugu orain. 3. eta 4. mailakoen artean irabazlea, 4Cko Laia Zubizarreta izan da. 5 eta 6 mailakoen artean irabazlea, 5Cko Agua Diane izan da. Irabazleak 5D Ana Iraolaren gelara joan behar dute.
Hau izan da gure irratsaioa, espero dugu gustora izana. Eskerrik asko eta ondo izan. Satsietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan sumendiri lurrale ertzen eta airean dantzari Zeru beltzea zu festan sumendi